Voy a hablar en euskera, me han dicho que ya funciona la traducción, a diferencia de con la intervención de Koldo. Eskerrik asko, lehendakari anderea, arratsaldeon, País Basko edo Euskal Herria, gurea bi estatu eta 3 administrazio ezberdinetan zatituta dagoen herri txikia da. Euskarak ez dauka frantsesa edo gazteleraren estatus legal berdina. Gutxitua eta bigarren mailakoa da. Estatu frantsesean, estatu espainiarrean eta Europar Batasunean ere bai. Euskal Herriaren mapa bere osotasunean biltzen duen instituzio bakarra da, Akitania Berria, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa osatzen duten euroeskualdea. Eta horregatik, estrategikoa da gure herriaren etorkizuna bermatu eta garatzen laguntzeko. Euskal Herriko behar eta errealitateari behar bezala erantzuteko, beharrezkoa da ere bai, Euskal Mankomunitateari behar besteko garrantzia eta kompetentzia maila ematea. Baita ere, euroeskualde honen baitan. Euskal Herria Bilduren ustez, euroeskualdeen kompetentzia maila eta pisua handiagoa izan beharko luke, etorkizuneko Europar Batasunaren baitan. Baionan, kolegioa edo lizeoa euskeraz egiten duen gazte batek, zailtasun izugarriak dauzka unibertsitate ikasketak Iruñan, Gasteizen, Bilbon edo Donostin euskaraz jarraitzeko. Askotan, dezente urrutiago dauden Bordelera, Toulousera edo Parisera joatera behartuak daude. Non eta Europar Batasunaren baitan, noiz eta 21. mendean. Ez da zilegi horrelako egoerak behin eta berriro gertatzea. Euroeskualdeak horrelako egoera eta realitatei ere erantzun egokia emateko balio beharko lukete. Frantziar estatuak Europar Batasunaren kanpomuga Bidaso aldean ezarri du, azken hilabeteetan. Schengen espazio librearen kontra, migrazio politika guztiz arrazista ezarriz. 2021. urtean, 7 pertsona hil dira migrazio kontrolak saihestu nahian. Nahikoa da, eta euroeskualdeak ere hortaz okupatu beharko litzateke. Europako funtsen kudeaketan, mugaz gaindiko biztanleen egunerokoan, euskal kulturaren sustatzean, finean, euroeskualdean bizi direnen egunerokoan modu positiboan eragiteko, Euskal Herriko mapa onartu eta barne biltzen duten instituzioak bultzatzea bere bizikoa da. Eskerrik asko.